Kaixo eta ongitorri jakindunera. Gaur, esterrei eta gatzei buruzko bigarren ariketa ikusiko dugu. Kasu honetan molekulak marraztuta dauzkagu eta izendatu behar ditugu. Lehenengo eta behin, kasu hau daukagu. Berriro ere, ester bat daukagu, gure tale funtzionala alakoa delako. Eta gure erradikala metal bat denez, gatz bat izango da. Nola izendatzen ziren gatzak? Lehenengo metalaren izena, hau da, kasu honetan potasio. Eta gero, kate nagusiaren izena, ato atzizkiarekin. Gure kate nagusia, kasu honetan, bentzenoa da. Zeren eta ziklohexano bat da, lotura bikoitz alternatoak ditu, eta ez dauka zerbait gehiago. Orduan hau, bentzoatoa izango da. Hurrengo kasu honetan, berriro ere, ester bat daukagu, eta metal bat dago erradikal bezala. Orduan, kasu honetan ere, gatz bat izango da. Metal hori litio denez, lehenengo eta behin, metalaren izena ipiniko dugu. Litio. Eta orain gure kate nagusia izendatuko dugu. Kate nagusiaren lehenengo karbonoa hau izango da, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, eta bosgarrena. 5 karbono ditu kate nagusia. Orduan, pent aurrizkia ipini beharko dugu. Eta zer gehiago du dauka metil erradikal bat. Zer karbonoan? Laugarrenean. Orduan, izendatzeko, 4 metil, 5 karbono dituenez, pent izango da, lotura guztiak sinpleak direnez, an, eta orain, ato atzizkia ipiniko dugu. Hurrengo kasu honetan, berriro ere, ester bat daukagu, baina kasu honetan, bi erradikal alkilo ditugunez, gau ester normal bat da. Zein da gure kate nagusia? Esterari lotuta dagoena. Eta, orduan lehenengo eta behin, gure erradikala izendatu beharko dugu. Zenbat karbono ditu gure erradikala? Kate luzeena, hau denez, hau izango da gure erradikal nagusia. 2 karbono dituela. Eta, gainera, gure erradikalaren lehenengo karbonoan, zeren eta tale funtzionalaren hurbilen dagoen karbonoa hau da, hau izango da gure lehenengo karbonoa eta hau izango da bigarrena. Gure lehenengo karbonoan metil talde bat daukagu. Orduan izendatzeko izango da, bat metil eta orain kate nagusia erradikalarena. 2 karbono dituen ez eta lotura sinplea denez, etil izango da. Eta orain gure kate nagusia izendatzen dugu. 3 karbono ditu, lotura guztiak sinpleak ditu eta ez dauka erradikalik. Orduan hau bakarrik propanoa izango da. Ester bat denez, ato atzizkia ipiniko dugu. Eta azkenik molekula hau daukagu. Berriro ere ester bat daukagu. Eta gure kate nagusia hau izango da bakarrik karbono bat duela. Gure erradikala hau da 2 karbono ditu. Hau izango da lehenengo karbonoa eta hau izango da bigarren karbonoa. Eta lotura bikoitz bat dago. Orduan, lotura bikoitz hori non dagoen ez dugu esan behar, zeren eta bakarrik 2 karbono ditugunez, berdin du, lehenengo karbono, hemen izan behar da lotura bikoitza, berdin du esaten bat dugu lehenengo karbonoan dagoenela ez, zeren eta beti izango da han. Orduan, izendatzeko, hau, 2 karbono dituenez, et aurrizkia eukiko du, lotura bikoitza duenez, en atzizkia, eta erradikal bat denez, hil atzizkia ipiniko dugu. Hau, eten hil erradikala izango da. Eta orain gure kate nagusia izendatzen dugu, bakarrik karbono bat denez, metanoa izango da. Eta ester bat denez, ato atzizkia ipiniko dugu. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.